Happy Day, eskerrik asko. Hola, ilusioa eta dana gorun egin digu, aretoa emozioz bete da, holako abesti eder batekin eta koreografia polit horrekin. Azte psikomotrizidadea, daukaztue, ahots ederraz aparte. Beno da, jaialdiaren erdialdera edo iritsi gera, gutxi gora bera, eta badakizute beti jaialdia izaten dugunean eta aurten, eta hemendik aurrera urtean behin egingo dugula olako itxura edo formatua duen jaialdia. Beraz, une honetan eta beti egiten dugun bezala, gogoan hartzen ditugu urte honetan 2012an gure ondotik, gertutik, ezagun edo familiar edo lagun inguruan joan direnei. Hildakoi beraz, agur edo omenalditxo hau eskaini nahi diegu eta familiari ikastolaren aldetik doluminak, familiari, lagunei eta ingurukoei. Beraz, aipatuko ditut 2012an joan direnak zeintzuk diren. Pili Elolaren ama, Juliana Iraeta. Faustino Arantzabalen arreba, Begoña Arantzabal. Carmele Esnal, irakasle ohia. Mari Jose Araolazaren ama, Juliana Zumeta. Carmele Mondragonen anaia, Iñaki Mondragon. Oiana Arregiren aita, Inigo Arregi. Kontxi Zabalaren senarra, Jose Luis Saizar. Gurutze Egiaren ama, Milagros Goienetxea. Eta Elena Olaizolaren anaia, Jose Antonio Olaizola.
Ikastola doluminak emateaz gain, koroak eta musikariek ere nahi izaten dute eskaintza berezi bat egin. Zuentzat gogoan.